Soinuaren artisaua da Xabier Erkizia. Ekoizle, kazetari eta musikaria, soinuaren uinetan aurkitu du artearen esperimentazioaren karrikan barrena ibiltzeko modua. Tokian tokiko soinu eta hotsetan aurkitu du memoria egiteko modua. Soinuaren memoria osatzeko erronka du orain eskuartean. Tokian tokiko soinuek, kontzienteki jabetzen garena baino gehiago adirazten digutelako, tokian tokiko soinuek, tokiaren beraren garapena ikustea albidetzen dutelako. Denak mantentzen du egunero, soinuekin olako erlazio kurioso bat bentsat. Ez gara konturatzen, baina guk etengabe entzuten dugu. Badago esaldi bat soinuaren mundua lan egiten dugunak etengabe errepikatzen duguna, eta da liburu baten zera zita bat, liburu hortan gazteleraz erraten du, resulta que los oídos no tienen párpados, eta belarrek ez dutela inola ez ere isteko modurik. Eta lo egiten dugunean ere, orandikan entzuten jarraitzen dugu, eta horren entzumena beti izan da olako alerta moduko bat, guretzako. Kontua da nolabait gu kulturalki nolabait galdu egin dugula erlazio hori edo bintzat aldatu egin dugula erlazio. Eta gaur egun bizi garela gizarte batin nagusiki azkeneko mendian gainarango nuke irudiari ikaragarrizko garrantzia eman diona. Eta horren seinalei dire bastakit esaera zarrak. Ikusten balmo dut ez du sinetxiko, halako gauzak. Badirudi beti belarrit izaten zaiguna ez dela benetazkoa edo bintzat sospetxa bat daukala, zer jasotzen dugun eta nola ulertzen dugun hori. Gure belarriek jasotzen dituzten soinuak aldatu egin dira gure aitona monen garaitik gaur egunera. Gizarte egiturak, hirigintza eta landa eremuek jasan dituzten aldaketek, soinuan ere aldaketak egotea ekarri dute. Hainbeste entzuteko modua de horren beste belarri bezala, bakoitzak entzuten dugu, ikusten dugun bezala, nahi duguna eta nahi dugun modura. Oinarrian, Orduan, kontua da gehiago ikustea aldaketa horiek nola aldatu gaituzten gure ere bai, Eta gure, eta kontrako norabian ere bai, gure entzuteko modua aldatu den bezala nola aldatu den, edo nola moldatu den nolabait ingurune berri horietara, Eta orduan, noski, guk juizio batzu dauzkagu nagusiki ekologiaren ikuspegitik eginak, eranez txorien kantua ona da, balen kantua ona da, ez da gizara, naturako soinuak orokorrean onak eta osasungarri dire, eta makinenak ez. Baina kare hipokresia dago hortan, guri molestatzen gaitu ondotikan motoa pasatzen dena, baina gero motoan gaudenean ez gara konturatzen zenbaien de molestatzen dugun, Orduan bizka da, hori aztertzeko alegin bat edo, Hori da bizka saiatzen garena soinu mapa bezalako proiektuetatik. Hitzak berak dio, Euskal Herriko soinu mapak Euskal Lurraldean entzun alditugun soinuak jasogura ditu. Soinuen bidez sortutako mapa. Soinu mapa webgune bat da eta bertan entzumenezko artxiboak aurkituko ditugu. Une honetan, 400 soinu artxibo baino gehiago daude entzungai, eta deskargatu eta berrerabili egin daitezke. Beraz, esan daiteke soinu mapak Euskal Herriko soinuen bilgune, gordailu, erreferente eta euskarri izan gura duela. Soinuen bidez, gure komunitatea ezagutzeko aukera paregabea. Soinu mapa izan zen abiapuntua eta hots irratia horren ondorioetako bat. Xabier Erkiziak eta soinuen biltzaileek euren bidaietan jasotzen zituzten audiograbazioek Euskal Herriko soinu mapan tokirik ez zutela ikusirik, horiek guztiak jasoko lituzkeen beste euskarri bat egitea bururatu zitzaien. Hots irratia. Hotsen grabazioen gaineko hausnarketak lantzen dituzte irrati formatuan, eta horretaz gain, izan gura du irratiaren inguruko hausnarketa bat. Eta, bestaldetik da baiteri irratiaren inguruko erreflexio bat, irratia nagusiki azkeneko 20 urtetan radioformula horrek baldintzatuta eta audientzien presio horrekin nolabait nahiko homogene izatuta gelditu da irratiaren formatua, Eta irratiak dauzka izugarrizko potentziala dauka oraindik ere gauzak beste modu batean errateko, Eta gauzak beste modu batean eta imaginazioa pizteko bertze modu batean, Horren adibide garbiena da gure burua grabatzen dugu, gure ahotsa grabatzen dugunean, eta gero entzuten dugunean, iruditzaigu ahots hori ez dela gurea, Eta orduan besteen ahotsekin erantzeko zeo garrantzaigu, entzuten dugu irratian ahots bat, eta gero ikusten dugun arpegi gara, nik ez duen pertsona horrela imaginatzen, Orduan dauka izugarrizko imaginazioa pizteko izugarrizko
indarra. Eta hotz egin eduna nolapait, pixkat, musikaren arlo hori edo hortara mugatu beharren, hortikan pausua gehiago eman, eta irratiak izan duen garrantzi hori ere bai lantzea pixkat gaur egun ikuspegiekin. Bueno, azkenean kuriosidade hori pizten dizuten soinuak topatu ditazkezu gutxien espero duzun lekuan, ez? Eta gu denborarekin ere bai, normalen mikrofonoak erabiltzen ditugu kanpoan grabatzeko, alegia aireak sortzen den vibrazioa grabatzeko. Baina hori mikrofonoak gure espektro elektromagnetikoa grabatzeko, adibidez. Guk ez dugu entzuten, ez dugu ikusten, baina gure inguruan badaude onda pila bat, irratia ondak, interneteko wifien ondak, telefonoen ondak, ez da gizat, eta horrek badauka soinu bat. Bakarrik gure belarria ez da kapaz hori entzuteko, ez? Xaguzarrekin horatzen bezala. Ez gara kapaz entzuteko, berek hor ari dire, ez? Eta orduan, erabiltzen ditugu mikrofono bereziak, batzuetan gure belarritik gora edo bera dauden soinuek grabatzeko gai direnak, edo urazpian grabatzeko gai direnak, ez? Eta orduan, hor topatzen duzu, behinen imaginateko etzen dituzken soinuak, ez? Hombre, nik uste dut sensibilizazio lan bat egin beharko litzakela, ez? Zaila da, gero norbait erratea izu, ez entzun hori entzun nago, ez? Eta guz gara inor norri errateko zer entzun behar den da zer ez. Baina bai nolabait, eskulturik dauden soinuek azaleratzerakoan, ez? Nolabait, partekatzen duzu zuk entzuten dituzun da atentzia jarri nahi duzun soinuek, ez? Eta zuretzako bereziak direnak, edo zuretzako berriak izan direnak, edo lagundu dizutenak beste modu baten entzuten, ez? Orduan, sensibilizazio maila hortan, bai, hezkuntza munduan eta adibidez, irudienkin eta adibidez, artearen munduan konkretuki eta musikaren munduan ere konkretuki egiten den sensibilizazio lana, ez? Nolabait musika ederra edo ederra estena hori, ez? Erakusten eta horren inguruan heziketa bat egiten, nik uste soinuekin egin beharko zela horrelako bat. Kalean, etxean, mendian, hondartzan, lanean zaudenean inguratzen zaituzten soinuez jabetzen etzaren horietakoa bazara, egin ahalegina horiek guztiak entzuten. Ziur orain arte izan ez dituzun sentipenak bizitzen hasiko zarela. Batzuetan gure belarrien gozamenerako, bestetan agian ez horrenbeste. Eta gogoratu, soinu mapan eta hots irratian dagoen guztia dagoela erabilgarri, nahi dituzuen ikerketa, lan eta bestelakoetarako. Komunikazioaren inguruko teorikoa eta soziologo nitzek azken urteotan errepikatzen ari den, indar hartzen ari den diskurtsoa da. Hurrengo urteotan berriz ere ahozkotasunak eta entzumenak bestelako garrantzi bat hartuko dutena, ez? Eta nolabait, bueltatuko direla nolabait, urte batzuk izan zuten garrantzi hori hartzera berriz ere. Hori jakite ezinezkoa da, ez? Ezinezkoa da. Baina, gertatuko balitz eta hala balitz, azkenean guk orain artean, bastakit isilik egin dugu lantxo horrek beste garrantzi bat hartuko luke, ez? Eta behar bada beste norbaitek beste erabilera batzeko emango lizkioke, edo artistikoak, edo hezkuntzarako, edo nahi denerako, ez? Eta, hortako dago eta hortako egongo da.